esan dezakegu, inoiz baino, guretzat, inoiz baino tristeagoa izan dela lortu dena, batez ere kontuan izan da, zeren truke lortu den. Zeren truke lortu den, eta hori nahi genuke ia kostienta den diputado nagusia horretaz. Ni gogoratzen naiz maiatzan El País egunkariak horrela titulatzen zuen, horrelako titularra zekarren ez. El gobierno del PP y el Ejecutivo del País Vasco han alcanzado un acuerdo sobre el cupo vasco a cambio del apoyo del PNV a los presupuestos generales del Estado de 2017. Oda, maiatzaren 3ko berria. Motz geratu zan. San Marco genuke, el gobierno vasco ha conseguido un acuerdo sobre el cupo vasco a cambio también de salvar al gobierno de Mariano Rajoy, a cambio de salvar probablemente al gobierno más corrupto de Europa, a cambio de que el gobierno del Partido Popular continúe con sus políticas antisociales y los nuevos recortes, y, en definitiva, consiguió el cupo a cambio de apoyar a un Rajoy en un momento del proceso soberanista catalán histórico, eta hori da gure kritika nagusia hortik doa. Hau da, estatua ederki erabiltzen ari da kasu honetan EAJ, erabiltzen ari da noski olako parabola edo txintxoak eta sumisoa baldin bazarete gauzak ondo joango zezkizue, baina erabakitzen baduzue bide okerretik joan, katalana bezala, orduan estatuaren indarra izango duzue aurrean. Eta gure ustez hor EAJ ez dago inolaz ere egon behar zan lekuan, lehentasuna eman beharrean elkartasunari eta herri katalanaren elkartasunarekin, elkartasun historikoarekin, bere apostu izan da, saltzea gaur bezala, kupoarekin alako akordio teknikoa lortu duela, ahaztuz, zeren truke, horren truke, zer, ari direla nolabait babesten Rajoyren politikoa. Eta oso triste iruditzen zaigu egunotan, adibidez, lehendakariaren papera mugatu da, besterik gabe esatera, referendunak ez daukala bermerik. Eta hau da, uste dugu, esaten ez aiguna, eta hau da, akordio honen alde tristena. Beraz, horregatik esaten dugu, gure ustez, inoiz baino mingotxagoa izan dela, zuen jokabidea eta zeren truke lortu duzuen hau dena, eta trista dela beraz aldorretatik ordaindu dugun ordaina. Eta, hori ere galdetuneko nizuke, ea kostientea zaren politikoki nolabait, konstienteki, baina Kataluniaren kontra ari zaretela momentu historiko honetan, eta babesa ematen nahi zetela PP-ri akordio ekonomiko honen truke.